Kios, bai. Zer moduz? Ongi. Joseba, Kamerun urrun dagoela diosku Iñaki kantuak, banjo batekin ikuste zaitut. Pentsatu dut agian urruneko doinuren bat ekarri nahi diguzula gaur. Bueno, bai, egingo dut horrelako nahasketa bat, Zalamak egin zuen kantaren bertsio bluseroago bat edo, eta, bai, bueno, horrelako beste kanpoko instrumento bat erabiliko dut. Joseba, uste zaitut, ea gaur ze bertsio dakarkizun. Ederki. Martzianoak bezala kalean galdurik ibiltzen 34 gradu ta izerditan blaien Erbioi ertzetatik Santurtzitik Bilbora non ibiltzen ziren Lehengo sardinerak inork ez dakin